Gaurkoa lehen kronika izango da gai librean arituko naizena, eta gaia osasun sistema izango da. Ez naiz atzera bueltekin ibiliko. Gaur egungo osasun sistema ez da egokia. Ez da egokia osasun sistemak gaixotasuna duelako oinarri. Hau da, gaixoak aurre ikusten dira, eta ez pertsona osasuntsuak. Ez da osasuna bultzatzen. Osasun sistema hitz egiten dugunean, ez gara ospitaletaz soilik hitz egiten ari. Hori baina askoz gehiago da, edo izan beharko luke. Gure kale eta auzoak janari azkarra deitzen zaien lokalez beteta egotea edo sedentarismora bultzatzen duten merkatal zentro erraldoiak eraikitzea ere osasun sistema da. Osasun sistema dena da. Azken finean, osasuna bizitza delako, eta beraz, bizitza osasuntxura bultzatuko duten herri eta hiriak eraikitzea ere osasun sistema da. Erantzukizuna instituzioena da, udal gobernuetatik hasi eta gainontzeko organo instituzional guztietaraino. Adibidez, ni Irunen bizi naiz, eta Irungo hiriak ez du eredu osasuntsu bat bideratzen. Esaterako, aurrek eta ezain aurrek ez dute non jolastu euria egiten duenean. Zenbat parke edo frontoi estali daude Irunen. Zergatik ez dira eskolak irekitzen asteburutan, behar bada ez denak, baina bai auzoko bakoitzeko bat. Modu horretan, haur eta gazteek merkatal zentroa ez den beste gune bat edukiko lukete. Berriro diot, hori ere osasun sistema da. Erantzukizuna instituzionala dela argiago ikus dezazuen, bi hirien arteko konparaketa bat egingo dizuet. Gasteiz eta Irun. Gasteizek 244.634 biztanle ditu eta 14 gizarte etxe. Irunek 71.608 biztanle ditu eta gizarte etxe bakarra. Hiruko erregela eginez, 3,5 gizarte etxe eduki beharko lituzke. Era berean, gizarte etxeen eskaintza aztertuz gero, hau da ikus dezakeguna. Gasteizeko gizarte etxeek liburutegia, ludoteka, tailerretarako gelak, antzerki gelak, erakusketeretarako aretoak eta ariketa fisikorako espazioak dituzte. Denek ez dute dena, baina denek dute alde kulturalagorako espazioa eta kirolerako espazioa. Irungo gizarte etxeak aldiz, eta ez da ahaztu behar duela gutxi irekitako gizarte etxea dela, edifizioaren zati bat unibertsitate batek okupatzen du, unibertsitate pribatu batek, eta geratzen den gainontzeko espazioan, tailer, hitzaldi eta lakuetarako gelez gain, ireki berri den telepizza, denda txinatar erraldoia eta supermerkatu bat daude. Horrela ikusita bada aldea, ezta? Eta berdina gertatzen da kiroldegi kopuruekin, gertuago dugun hiri batekin konparatuz. Donostin esaterako 186.064 biztanlerekin 11 kiroldegi daude, eta haietatik 6 igerilekoa dute. Irunek aldiz, 2 kiroldegi dauzka igerilekuarekin eta 8 kirol espazio. Kirol espazioa esaten denean, asko futbol zelaiak dira eta ez kirol bat baina gehiago egin ahal izateko guneak. Eta noski, asko ez dira estaliak. Hori ere hiri ereduei dagokionez, eta gaur egungo osasun sistemaren oinarria diren ospitalei dagokionez. Asko laburtuz, ohe gehiago eskatzen dira, gaixo gehiagorentzat. Asko laburtuz, berriro diot. Hau, erabat logikoa iruditzen zait, Osakidetzako langileen aldetik noski. Haiek azken finean, errealitate honi baldintzarik onenetan egin behar baitiote aurre. Baina, zeharkako aldarrikapenak ere tokia edukiko balute, ohe gehiago eskatzen diren bitartean, zergatik ez gara osasun munduko profesional guztiak elkartzen, eta beste eredu bat aldarrikatzen. Farmazeutika edo botika dira beste ikuspuntu garrantzitsu bat. Gaixotasuna oinarri den eredu honetan, botikak erabiltzen dira sendatzeko. Zenbaitzuek botikak sailkatzeko kasatxoak behar dituzte. Kasuan kasu, hartu beharreko neurriak desberdinak izango dira noski. Baina, benetan beharrezko alda 85 urteko pertsona batek egunean 10 pastilla hartzea? Ezin alda beste ezer egin, benetan? Eta ez da eguneko 10 pastilla hartzera iritsi beharrik. Zenbatek eta zenbatek hartu dute noizbait botikaren bat tentsiorako edo kolesterolerako. Odol analisi batean emaitzak ez direlako onak izan. Eta zer esanik ez antiazidoekin. Haien erabilpena oso hedatua dago gizartean. Telebistan ere normaltasun osoz publizitatzen dute. Antiazidoen artean bada ezagun bat, omeprazol.
Are gehiago, gehien kontsumitzen den botiketako bat da hau. Dazkan efektu sekundarioak asko dira. Besteak beste, buruko mina, berakoa, nekea, baina baita ultzerak, pneumoniak, pankreatitisa eta giltzurrura arazoak ere. Medikuak errezetatzen duten botika bat da, eta aldi berean, ospitaleko harrera geletan, haren erabilpena murrizteko panfletoak daude. Kontraesankorra ez da? Ez alda errezagoa esatea elikadura aldatu behar duzula. Barazkiak jan egunero, eta alde batera utzi frigitutako janaria, gasdun edariak, haragiko ipetsuak, eta bar. Zeren normalean antiazidoren bat erabiltzen duenak ez du elikadura egokiara baten, ez da egun bateko kontua izaten. Omeprazol adibide bat besterik ez da. Edozein botika hartzen hasten zarenean, eta elikadura pautarik ematen ez dizutenean, jo dietista nutrizionista batengana, benetan lagunduko dizugula. Eta ez da publizitatea egiteagatik, zure osasunarengatik baizik. Kritikak esanda, zeintzuk izan daitezke prebentzio neurriak? Esaterako, janari azkarren lokalen eraikuntza mugatua izatea herri eta hiri bakoitzean. Aisialdirako lehen aipatutako espazio libre baina estaliak, kirola praktikatzeko espazio gehiago, bidegorri sareak erditik bizikletan inungo oztoporik gabe ibiltzeko, eta bar. Ospitaletan berriz, dietista eta nutrizionisten presentzia ezinbestekoa da. Geroz eta argiago daukat hau. Kontsultan izan ditudan esperientzietatik dakit, asko eta asko hasieratik nutrizionista baten eskuetan jarriz gero, gaixotasun asko prebenituko liratekeela, eta gaixotasun askoren sintomatologia hobetuko litzatekeela. Noski, askok esango duzuen, medikuek ez dute errurik, haiek alduten egiten dute. Ados, baina hartu beharko litzatekeen beste neurri bat, herri bakoitzeko dietista nutrizionisten zerrendak mediku bakoitzak kontsultan edukitzea da, eta haiengana bideratzea. Askok egingo dute bai, baina beste askok ez, eta ondo dakit nik hori. Eta onaino gaurko gai libreko kronika. Hurrengoan, kronikaren logika berriari jarraituz, elikagai bat izango dut hizpide. Granada fruitua.